eta behin eta Euskal Kulturaren 13. Jardunaldien egitarau aurkezteko deitu dizuegu. Oso dakizuen oso jarduera desberdin eta ugariak dituen programa. Eta horretarako nerekin mailan diren Dobaran, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara Zuzendari Nagusia, eta baita ere, nire maikide baita ere, Lander Zolozabal Zendi proiektuko bolsera malea dekogu. Jarduera hauen helburuan, Euskaraz diren mota guztietako kultura adierazpenak zabaltzea, eta Euskaren erabilpena sustatzea da. Eta horretarako duela urte batzu ez geroztik, udalerrian Euskararen alde lan egiten duten elkarteen kolaborazio estua dekogu eta hori azpimarratu nahiko nuke. Izuzen ere, Bizarra Lepoan, Albe, Zendi, Egizu, Uka, Aldizkaria, Euskaltegiak eta oraingoan gainera Itzartu taldea, Dantza taldearena ere dekogu. Horien ordezkaritzan dago gurekin mailan Lander Zolozabal, Zendi proiektuko kidea, gainera dakizuenez aurten 5 urte betetzen duen ekimena dekogu Zendi, eta horregaitik eta hori dela eta aurten ere eta jardunaldi hauen barruan jarduera ugari antolatu ditu Zendi ekimena. Euskal kulturaren jardunaldi guztietan argi geratu da ekimen instituzionala eta herri ekimenaren osagarritasuna. Aurtengoan ezaugarri hau oraindik nabarmenagoa dela, azpimarratu eta aipatu nahiko nuke. Azpimarratu ere jarduerak udalerri osoarengan pentsatzen antolatzen ditugula eta horregaitik nolabait simbolikoki oraingoan udalerriko beste toki esanguratsu batetan, hain zuzen ere Aretako Bizkaiko Zubiko plaza honetan aukeratu dugu jardunaldiak aurkezteko leku gisa edo leku moduan. Azpimarratu beharko genuke ere adin guztiei zuzendutako jarduerak direla eta hortik beraz euren anistasuna eren. Bestaldetik, aipatu behar datu soziolinguistikoen arabera gero eta getxostar gehiago ezagutzen dutela gure euskara eta beraz, beti esaten dugu moduan, gaurko eta etorkizuneko erronka euskaldunen artean euskararen erabilpena sustatzea dela eta izango dela gainera. Hori dela eta jardunaldiek hitz egitera gonbidatzen duten jarduera ugari aurreikusten dituzte, esate baterako Zendi jaia, familian euskara hitz egiteko edo berbodromoa ikasten ari direnek eta dakitenek hitz egin dezaten. Baina jardunaldiek euskarara eta euskal kulturara hurbiltzeko gonbitea ere izan nahi dute, besteak beste, beste kultura batzuetako pintxoak egiten ikasten, kantatzen edo bertsolaritza hurbiletik ezagutzen. Oraingoan hilabete luze bat izango da, tartean berritasun ugariekin abenduaren 3an, Euskar Egunaren ospakizunarekin eta Euskara Sariaren 2. edizioarekin. Azkenean, hilabete bat baino ziklo oso bat izango da, nik esango nuke, jardunaldiak amaitutakoan Euskararen presentzia bermatuko duten beste jarduera batzuk ere izango direlako. Beraz, eta nire aldetik amaitzeko udalarekin elkarlanean aritzen diren Euskalgintzaren elkarte guztiei nire eskerrak eman nahi dizkioke, eta noski auzokide guztiak gonbidatu nahi dituzke jardunaldi hauetan parte hartzeko, eta azken batean Euskaraz eta Euskal Kulturaz gozatzeko, eta Euskaraz egunero mintzatzeko.